Gaurko irakurgaiak nahiko ilunak edo espektakularrak agertzen dira, sua, terremotoak, seinaleak, bukaera, baina gu kristauok gaurko egunean batez ere hiru hitz ditugu. Lehenengoa notizi txarrak. Argi dago, notizi txarrak beti agertzen direla. Jesusek berak zerrenda bat jartzen du, gerrak, goseteak, terremotoak. Horrek esan nahi du, kristauak aurrez aurre begiratzen duela notizi txarrei. Guri notizi txarrak ez digute beldurra ematen. Zeren badakigu, hor dagoela. Notizi txarra da, jaio garenok egun batean hilko garela, notizi txarra. Notizi txarra badire, gure osasuna galtzen dela. Notizi txarra, guk desietutako gauzak ez ditugula lortzen. Hor badire, notizi txar asko. Baina guk badugu notizi txarren aurrean, bigarren hitza, baditugu notizi onak. Evangelioa bera hori esan nahi du, berri ona. Notizi txar guztien aurrean, guk gaur Jesusen hitza entzun dugu. Batez ere, Jesusek esandako esaldi hau. Zuen etsaietako inork ez duzuei aurre egiterik edo erantzuterik izango. Zuen etsaietako inork, eta Jesusek errama du, inork da inork. Orduan zerrenda horretan jarri dezagun heriotza gure etsaia bai, baina azkenengo hitza ez du heriotzak. Jarri gure penak, tristurak, katazkak, zerrenda horretan denok, gure sufrimendua, gure tristurak, gure etsaia dira, baina Jesusek esan digu, zuen etsaietako inork ez duzuei aurre egiterik edo erantzuterik izango. Hori, notizi txarren aurrean, guk jartzen dugu notizi ona. Bigarren gauza, bigarren irakurgaian agertzen zen, garai hartako kristauak, uste zuten mundua bukatuko zela, eta orduan zer egin zuten, alperkeriari eman, zertarako lan egin, mundu hau bukatzen da, bukatzen da, pues venga. Eta San Pablok esaten dira, segitu behar dugu lanean, notizi txarren aurrean, kristauen erantzuna da, jarraitu lanean. Eta hori da gure rezeta. Zer egin notizi txarrei aurret egiteko, notizi onak aurre egiteko, Jesusek errandigu hitz ederra. Iraupena. Hau da gure kristau bizitza. Nola bizi gaur gure egoera hau, gure egoerak, bakoitzak bere egoerak, batzuk egoera zailak, tristeak, gure tristura, gure eritasuna, gure... hortxe dago. Jesusek esan digu, iraupena. Eta horregatik bildu gara hemen Eukaristian, eta horregatik gaude hemen, Jesuseri eskatzeko nahi dugula iraun, bere eskutik goazela. Eta da, urtearen bukaeran hementxe gaude Jesuseri oihuka jauna lagundu. Eta Jesusek eman digu esaldi hori. Zuen etsaietako inork ez duzuei aurre egiterik. Jesusen hitz honek eman dezaigula momentu horietan bere indarra, bere laguntza. Inork. Jar dezagun gure bizitzako notizi txar guztiak eta horren atzean jarriko dugu. Inork. Jesusek badu azkenengo erantzuna. Pozez beterik, Jesusen eskutan gaudelako eta berak errandako hitz hori. Ez duzue buruko hile bat ere galduko. Hau da, garen guztia ez da galduko.
Jesusen eskuetan bai gaude, eta pozez beterik, eta horregatik gogoz Jainkoari gaur eskerrak emango diogu, Eukaristia ospatuko du.